Egunon guztioi, gaurko Gobernu Kontseiluan partekatuz programari argi berdea eman diogu. Programa hau Aldundiak ikusten duen belaunaldien arteko erreleboaren testu inguruan kokatzen dugu eta bere bidez nahi duguna da ezagutzaren transmisio bat erraztea, eta antolaketa plan berri bat da. Eta, aldi berean baita ere jasotzen ditu langileentzako erretiro neurri berri batzuk. Datozen urteetan, gure erakundeak eta besteek ere aurrekaririk gabeko plantillaren berritze prozesu bat izango dute. Ekimen honen bidez nahi duguna da eraldaketa sakon horri modu planifikatu batean erantzutea, eta asmoa da pertsona horiek duten esperientzia eta ezagutzaren transmisioa bermatzea eta baita ere erakundeak egiten duen lanaren kalitatea eta herritarrei eskaintzen diogun zerbitzua hobetzea. Gogoratu behar dugu datu bezala, 15 urteko epean Aldundiaren plantillaren erdia 1000 pertsona inguru erretiroa hartuko dutela, eta baita ere beste datu bat emango dugu, gaurko datuen arabera, Foru Aldundiko plantillaren 54%ak dagoeneko 50 urte edo gehiago dituela. Eta ardurazko plaza edo lan postuetara begiratzen baldin badugu, zerbitzu buru edo atal buru edo negoziak eta atal buruei erreparatzen badiegu, 78%ak adin hori gainditu egiten duela, 80. hamarkadan, 80. hamarkadarekin batera, Euskal Erakundeak martxan jarri zituzten funtzionari eta langile hauek izango dira datozen urteetan erretiroa hartuko dutenak, eta uste dugu belaunaldi honen balio, kultura eta talentuaek ere erabateko aitorpena merezi dutela, eta baita ere pilatu duten ezagutza guzti hori gorde egin behar dugula hurrengo belaunaldientzako ere baliozkoa izango delakoan. Plan berria urriaren batean jarriko dugu martxan, eta 10 urte barru berraztertu egingo dugu. Aipatutako erronkari uste dugu modu ekituratuan erantzuteko egokia dela, eta hortarako erakunde osoa implikatuko da. Langile guztiek, epai funtzionario zein lan kontratuko langileek Aldundian gutxienez 8 urte lana egin dutenak programa honetan parte hartu ahal izango dute, eta ezagutzaren transmisio horrekin batera esan dudan bezala, erretiro progresiboa bermatzeko edo borondatezko eszedentzietarako edo erretiro aurreraturako pizgarriak ere jasotzen dira partekatuz programa honetan. Balioan jarri nahi dut, programa hau langileen ordezkariekin landu eta adostu egin dugula, eta gehiengo sindikalaren babesa daukala. Eta lorpen honi balioa eman nahi diot, eta baita ere aipatu legegintzaldi honetan, lortu ditugun akordioak oso garrantzitsuak izan direla. Hau oso garrantzitsua da, etxearen egiturari bete-betean eragiten diolako, eta baita ere suteak prebenitzeko eta itzaltzeko eta salbamendu zerbitzuan, suhiltzaileei zegokien akordioa ere adostu egin genuela, eta baita ere orain egun gutxi barru Aldundiaren informatika zerbitzuetako enpresa publikoa, IFEN ere akordioa ere lortu genuela. Eta esan funtzio publikoan beti elkarrizketaren aldekoak garela, horrela jarraitzea espero dugula, eta beti ere akordioak eragin zuzena izango duelako herritarrei eskaintzen zaien zerbitzu publiko kalitatezko horretan. Bestalde baita ere gaurko kontseiluak erabaki du 2024ko urtarrilaren 1 aurrerako eraginarekin Foru Aldundiaren zerbitzura dauden langileen eta haren kargu publikoen ordainsariek 2% igoera izatea. Ekainaren 26ko 4/2024 errege lege dekretuak bere 6. artikuluan hoien gehikuntza jasotzen du, 2024ko urtarrilaren 1 aurrerako ondorioekin esan dudan bezala, eta 2023ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko 2% gehieneko igoera globala ezartzen duelarik.
Eta azkenik, kontseiluak baita ere nazional bateko errepideko zoruaren gainazala birgaitzeko obrak kontratatzeko prozesua hastea onartu du. Obrak Irun Gasteizko noranzkoan nazional bateko 457 B eta 452 lotunen irtera adarrarekin bat datozenak, baita Andoaingo iparraldeko loturari eta Lasarte Oriako erdialdeari dagozkienak, eta era berean nazional bateko errepideko irteera adarra egokitzea aurre ikusten da, adar horren desazelerazio erreiaren luzea handitzeko asmoarekin, eta beraz nazional bateko 452 errepidea Merkabugatiko biribilguneraino lotzeko baldintzak hobetuko dira, horrek zerbitzua ematen diolako baren inguruan dagoen industrialdeari. Lasarte Oriako hegoaldeko lotunean dagoen nazional bat 451 errepideko bide zorua birgaitzea ere aurre ikusten da. Lizitazio honen aurrekontua 1,6 milioikoa da, bezabarne, eta lanen ejekuzioa berriz 3 hilabetetan egitea aurre ikusten da. Aldundiaren konpromisoa da Gipuzkoako errepideak egoera onean mantentzeko eta birgaitzeko etengabeko ahalegina egitea. Aurreko agerraldiren baten esan dudan bezala gure orografia edo klimaren ezaugarriengatik, baino baita ere gure bideek jasatzen duten trafikoaren eta astunaren volumenaren ondorioz etengabeko lanak beharrezkoak direla, zoru guzti horiek behar diren kalitatean eta baita ere segurtasunean mantentzeko. Eta guzti hori horrela izan dadin konpromiso sendoa du Aldundi honek, eta baita ere beti kontuan izanik lurralde orekaren ikuspegia. Como decía en euskera, en el Consejo de Gobierno de hoy hemos dado luz verde al programa que denominamos Partekatuz, que es un nuevo plan organizativo para facilitar la transmisión del conocimiento en el contexto del relevo generacional que se prevé en la Diputación Foral de Guipúzcoa y que a su vez recoge también nuevas medidas de incentivo para la jubilación de los y las trabajadoras de la institución. Durante los próximos años, la Diputación Foral de Guipúzcoa afrontará un proceso de renovación de la plantilla sin precedentes, fruto de las numerosas jubilaciones, y con esta iniciativa queremos dar respuesta a esta profunda transformación de forma planificada, garantizando así la transmisión de la experiencia y del conocimiento de estas personas y buscando mejorar la calidad del trabajo que realiza la institución en su servicio a la ciudadanía. Como datos, recordar que en los próximos 15 años casi la mitad de la actual plantilla de la Diputación, cerca de unas 1000 personas, se va a jubilar, tanto funcionarios como laborales, y también, según los datos actuales, el 54% de la plantilla actual tiene ya 50 o más años, y es una tendencia que es aún más acentuada en aquellos puestos de responsabilidad, dado que el 78% de los jefas y jefes de servicio o de los jefes de sección y de negociado supera ya esa edad. Nos encontramos pues al final de un ciclo histórico con la jubilación de todos esos trabajadores que en la década de los 80 y de los 90 pusieron en marcha las instituciones vascas, no solo la Diputación, sino también el resto de instituciones, y creemos que los valores, la cultura y el talento que atesoran todas ellas no puede caer en el olvido, merecen un reconocimiento, y que además creemos que deben ir acompañados de las medidas para poder mantener todo ese conocimiento dentro de la institución, y que de todo ello también se puedan servir las nuevas generaciones y los nuevos trabajadores que se vayan incorporando en este proceso de relevo. Este plan entrará en vigor el 1 de octubre y será revisado a los 10 años de vigencia, y pretende responder a este desafío de una manera estructurada y implicando también al conjunto de la institución. En dicho programa podrán participar todos aquellos trabajadores de la institución, tanto funcionarios como personal laboral que desee acogerse al mismo y que lleven trabajando en esta institución al menos 8 años. El plan recoge también medidas para garantizar una jubilación progresiva y actualizar los incentivos a la jubilación anticipada,
y contempla también para las personas que participen en este programa opciones como permisos de libranza, permisos parcialmente retribuidos, reducciones de jornada bonificada o también otros permisos para asuntos propios sin percepción de retribuciones. Quiero poner en valor que este plan ha sido trabajado y consensuado con la representación del personal y que cuenta con el apoyo de la mayoría sindical y que lo sitúo también dentro de un marco de acuerdos a los que se ha llegado con la representación de los trabajadores durante este primer año de legislatura. Y recordar que se llegó a un acuerdo en el Servicio de Prevención y Extinción de Incendios y Salvamento, en el acuerdo que se llegó para recoger las condiciones laborales de los bomberos, y también hacer mención al acuerdo que recientemente se llegó con la representación de los trabajadores en la Sociedad de Servicios Informáticos ICE. Y este es el camino que queremos continuar desde Función Pública, porque creemos que el acuerdo con la representación de los trabajadores redundará también sin ningún lugar a dudas en el servicio que desde la institución ofrecemos a la ciudadanía de Guipúzcoa. Y por otra parte, el Consejo de Diputados también ha acordado el incremento del 2% de las retribuciones de toda la plantilla de la Diputación y también de los cargos públicos, una subida acorde a lo recogido en el Real Decreto Ley 4/2024 de 26 de junio, que en su artículo 6 contempla el incremento de las retribuciones con efectos a 1 de enero de 2024 y marcando ese incremento global máximo del 2% respecto a las retribuciones que estaban vigentes a 31 de diciembre de 2023. Y por último, en el Consejo también hemos aprobado iniciar el proceso de contratación de las obras para la rehabilitación superficial del firme en la Nacional 1 entre los puntos kilométricos 447 y 451 en el sentido Irún-Gasteiz y del ramal de salida en el sentido Gasteiz-Irún y la prolongación del carril de deceleración en el sentido Irún-Gasteiz en el enlace sur de Lasarte-Oria. Estos trabajos cuentan con un presupuesto de licitación de 1,6 millones de euros, IVA incluido, y con un plazo de ejecución aproximado de 3 meses. Eta hoxe esan, nire aldetik esateko naukane. Galderarik ero baldin badukazue, ba? Aipatzen duna, bat nazionaleko lan horiek direla, eta gaur bertan norbaiti entzun diot, egunero hilarak eta sortzen ari direla, eta ez zuen ikusten langilerik, orduan ez dakitena da nola egiten ari den hau, ze aurre ikusten da gutxi gora bera epe baten ja egon beharko lukela egin da, bestela nahasmen handia sortzen da. Hauek gaur onartu ditugunak beste lan batzuk dira, baina egia da momentu honetan Andoain inguruan ere obrak egiten ari direla, eta gaur bertan honetaz hitz egiten aritu gara, eta aurre ikusten da datozen egunetan obra hauei ematea indar bat eta bukatzea albezain pronto, gero ja behin udarako garaia pasatzen denean, eguneroko trafiko horrek eta oraindik eta askoz ere afekzio handiagoa sortzen duelako inguru horretan, ez? Beraz, nik uste dut urrengo asteetan ja asko aurreratuko direla, batez ere zubi baten birgaitze hori egiten ari direlako eta horrek eragiten duelako hor egia da trafiko afekzioa, bai. Eta gero bai aipatu, trafikoari buruz galdetu dezunez, egun hauetan ere udako irteera operazioan gaudela, eta egia da batez ere mugan eta bidesarietan jende asko dabilela, eta alden neurrian ere bai eskatzen da batez ere inguruko biztanleei prebizioz jartuteko, bereziki aurten Frantziako fluxuaren eragina handia izan daiteke, baita ere eta segurtasun neurriak ere areagotu egin dira Joku Olimpikoak tartean daudelako, eta Irun eta Hondarribiako udalekin batera eta ertzaintzarekin koordinazioa urtero bezala egin da, eta dispositibo honen neurri nagusi gisa aurre ikusten da baita ere Irungo oinaurreko AP8ko irteera istea berriro beste aukera bezala, ez? Hiriko trafikoa ez dadin kolapsatu.
Neurri hori gauzatuko balitz, herritarrei eskatzen diogu une oro arreta jartzeko errepideetako seinaleei eta ertzaintzak eta udaltzaingoak emandako jarraibidei ere arretaz jarraitzeko. Ze aurreikusten ditugun trafiko fluxuak handiak dira, datozen egunetan, irteera operazioa abian jarri zen uztailaren 27an eta biharko egunerak tarte horretan, suposatzen dugu, Irungo ordainlekuan 275.000 ibilgailu igaroko direla, 172 Donostiarako noranzkoan eta 83.000 inguru Hendaiarako noranzbidean, eta batez beste 53.000 ibilgailu egunean ibiliko direla. Eta Zarautzen ere, Zarauzko peajean beste 263.000 mugimendu, eta gero abuztuaren batetik lauko epe horretan, estimazioa baita ere da Irunen 200.000 ibilgailu inguru, gutxi gora bera 187.000 inguru, batez beste 59.000 egunean, eta Zarautzen ere ia 200.000 mugimendu inguru. Beraz, dispositiboa Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik baliabide guztiak jarriko dira, bai bideak koordinatzeko eta baita bidesarietan kobratzeko estazioak kudeatzeko. Irungo eta Zarauzko ordainlekuetan bide guztiak martxan egongo dira eta sendotuta egongo dira udako operazio egunetan, 14 Irunen eta 19 Zarautzen. Eta urten gainera, 3. errei berri bat ere gehituko da Irungo ordainlekuan, 300 metrokoa, Donostiarako noranzkoan, hau iragarri genuen, obra hau egingo zela, errei horrek ibilgailuen banaketa hobetu egingo duelako, eta bide guztiekiko fluxua ere arindu egingo duelako. Beraz, dispositibo guztia martxan dago eta espero dezagun datozen egunetan ahalik eta arinen igarotzea ibilgailu guzti hauek gure lurraldetik. Errepideetako langileak ere zaintzarako eta laguntzarako 8 patruila ibiliko dira 24 orduz errepidean, eta beste neurri batzuk ere aurre ikusten dira, adibidez peajeetan eskudiruz ordaintzeko baita ere erraztu egiten dugu hori, eta urten ere beheranzko tarifa biribildu egingo da, Irungo tarifa 2,88 eurotik 2,85 eurora jetxiz, irailaren batera arte baita ere ordainketa eta kobrantza hori erraztu ahal izateko. Eta hauxe egun hauetan garrantzia baduelako baita ere ez. Agian bai. Ez argitzeko, ezuntzu langileena, obra ari dire egiten, kaltzada azkian, horregatik ez ikusten. Bai, zubia daudelako. Igual esplikatu ezakegu Eske berez obra da zubiaren egonkortzea, eta garabiekin altzatuta dana eginda, bai, eta orduan ez azpian dabiltzalako. Igual eskipatu ezakegu hori, eta baita ere esan, egiten direla oraintxe hotak, oraintxe da, trafiko flujo gutxien dago, azteak, Zer zuzenean gaude orduan, miratuko jarraitzen da jendea, eta ez akitera kretu abentu Dera bat dago, zer irratitik. Ser irratitik, ¿qué opina sobre el concierto económico de Cataluña al que han llegado RC y PSC? Bueno, pues la verdad es que no conocemos tampoco cuál es el acuerdo en exactitud al que se ha llegado. Y bueno, pues en principio valorar, pues siempre nosotros estaremos a favor de la negociación y de que pues se dé estabilidad a las instituciones. No tenemos más que opinar en cuanto al acuerdo entre dos partidos para, de alguna manera, encauzar la investidura de un presidente para la Generalitat de Cataluña. Y más allá de eso no tengo valoraciones que hacer sobre el acuerdo porque, entre otras cosas, lo desconozco. Valorazio bat, gutxienez, nola, ze konsiderazio daukazu?
Bueno, esan dudan bezala, ez dut ezagutzen bere edukia, akordio honen edukia Kataluniako Alderdi Sozialistak eta Eskerra Republikanak lortu duten akordio horren edukia. Hilaren investidura badirudi akordio honen bidez bermatua dagoela, eta finantziazio neurri batzuk adostu dituztela, ez dakigu beraien eskumen izango den hemendikan aurrera zerga batzuk kudeatzea, eta pixkat Euskadik duen kontzertu ekonomiko horrekin parekatu nahi izan dute, ez? Baino ez daukat eduki horren berriri, beraz ezin dut horrela balorazio bat egin, baina azkenean Generalitateko presidente bat izendatzeko negoziazio bat burutu da, gu beti egongo gera negoziazio eta akordioaren alde, baina hortikan haratago ez daukat ere elementu gehiago horren inguruan balorazio bat egiteko aldundi bezala, ez? Besteik? Ja. Orain argituko dugu. Ez.